Astelenon, txorinetarrok, Zigoriturrieta jauna. Bai, biteli andereñoa. Ezabastasun lengo gunean, etzinela oso donuts salea. Bat ere. Zelan izaleike hori posible? Beti dago pertsona norbait arraroa dana bizitza hondan, eta nik goratzen txikitan modan zeudela, danak donutza gora, donutza bera, eta nik gurinezko honek opilak, mila altiz nahi honik jone, zitzaidan gustatzen zaporea. Ez dau kompetentziarek, Mentxe, opilak gurinezko bai onartzen ditugu, baina, bueno, gaur donutzen garaia da esan hauenean, egin binitxula, nik enauen zineztan, egongo zela pertsona bat, ez jakola, donutza guztetan da hori da, gure kide Zigoriturrieta. Ez dakit gaur, iritzi aldatuko dauen, igual... Jaten ditut, Patri, txorieneko probata igual... Gozotegira bat, noa, han daude, eta irizten naiz eta palmera deitu ikenote, apa, Zigor. Gero Karolina, getxo txikitio zemodor, han gurinezko, ez dakit profiterola dena deitzen daute, baina donutza kasuik ez diatu. Osa, ez da zure lehen aukera. Inoiz. Ez dakit Santiago tarta hori, ez da izagonia lehenengo aukera inoiz, baina onartzen dut goxua dagoela. Nik lehena hartuko nukea, bera. Donutza baina. Donutza azken putz dago. Antxe, iskinaten, semeak jarriko luke, nik brokolian ondoan, olexe. Benetan, Bai. Eta zuk zein bizu, a ber. Nik jarriko du aizuria brokolian jarri dut, pista jarri dut, bandizut. Profiteronak. Engo ditut, gozogile krema berezi batekin betetako profiterol batzuk, eta, klasiko bat, dene gustatzen zaiena, ez donutzak bezala. Ni profiterola haue, espentza. Zirikatzeko. Nik donutzak hola nengo ditut. Lehengo irina, esnia, ura, azukria, gurina, legamia, arrautza eta gatzapura duetako robot batian, nahasi ingou da, 2 orduz altzatzen utziko. Gero maixan irinapura jarriko, hori landu da arrabola batekin zabalduko. Borobilak ingo itxugu, eta gordeko itxugu labeko erretilu baten altzatzen usteko beste ordu erdiz. Kontu handiz, frikitzuko itxugu, olioa 160 graduan dauela, alde bakoitza urre kolorea izan arte. Osten utzi, da gero ingo itxugu glaseatuak. Horretarako azukre hautza esniakin nahaziko, eta gero donutza glaseatuetatik pasa eta apaindu ingo itxugu. Beraz, ia Zigorren iritzia aldatzen dan, eta ingo itxugu gure donutzak. Bertsio hau da, bertsio erreza. Bale, kako txartian esaten dut, bada hartzitutako ore bat, gero altzatzen utzi bidana bi aldiz, eta, badauka bere lantxua, Ezin da beste bat zailagoa ala? Zailagoa, ez da zailagoa, baina lehengo egiten da esponja antzerako bat, edo olako ogietan ama orea izango sana, eta gero horrekin. Osa, pausu horik entzen duzu. Bai, nik pausu horik entzen dut, eta ja orea egiten dut momentuan. Ze bertxio desberdinak ikusi nitxun, eta esan aben behitu. Ingo terrezalderan, ze gero etxian errepikatzeko zuek nahi izango duzue bertxio bat, simple haua, ez da simple besta, Zeuntxe oso modan jarri di honek, moldiak laban eiteko donutzak, nik txoriena zintzenean, Kuiana, inzen dut, donutzak zuki ditzen izkio kuiana eta sagarrenak. Eta sagarrenak bai ditut. Non geratu da neska hori, ontxe, donutz frigitxuak eta holan koipez beterikoak itxeitxuna dau. Baina, berdinanaz. Txorienek aldatu nagoa. Ostia, sobratu zan, potimarre. Nik uste nuen, banekin ez ingo zen ituela esate, agian gero iten ditu krema inauen, Igor, oso goxua. Hemen txorduan, irina, azukria beguetako zau, batzuk esango da, ez dauke azukrea asko, ze dauzkau 550 gramo irin, eta azukrea bakarrik joango da 70 gramo. Orduan, orea berez, ez da oso gozoa. Hau, zer da irina? Hori izan bigarren pausua esan minauena. Baina, hemen txedau azukria ez, gero glaseatu ingo ditxugu, hau da, gero orea pasako dugu azukretik, eta horrek emangotza gozo puntua. Baina berz orea leuna da. Ni behorti noa, nire profiterolanan oreak ere azukrerik ia ez dauka, 5 gramo bakarrik. Zer hori neutroa da, azkenean gero gazia, ero gozoa sartu aldio barrukoa, baina betegarria badauka, eta ez dut oso gozoa egin, Donutz gaziak? Osa, bakit profiterola ez... Profiterola gaziak, bakit horrei buruz aizla bere itxema, donutz gaziak behitu, batzo ingen itxo, barikoan ingauen eta tintarta, hori badauz bertxio gaziak eta gozoak, kixak bebai, ez dakit badauz profiterolak gaziak, donutzak gaziak ikusi alditxo zuen ez bat, gofreak gaziak bebai. Bihar txorienen etortzen bazara, bizkotxo gazi bat porruena da, probatuko duzu. Ez zauen txokolatia, gure baratzetan ui zer dauzkau, txokolatia daukau? Ez.
Porrua dauzkau? Bai. Orduan zen egin duzu bizkotxo bat, sasoikoa eta tokikoa, bertokoa, gure bertongo porruekin egindako bizkotxo bat ingo dizu. Baina, bueno, kontua da. Abenduan sartu garela eta urtero bezala, bueno, ITV maratoia dator berriro, 25. urte hurrena, eta, bueno, nik enekiena da, bakizu, abestia urten, hemen dikaten abestia, eskutitza, bakizu bat urte egiten dituen baita? Ba, 25 urte da ingo ditu. ITV maratoia beste. Zenbat? 25. Bai, asmatu biak bat. daukate, bai, bien urte hurrena da, 25 urte egiten dituzte ITV maratoiak. Eta, bueno, hemen dikaten abestia, bakizu, zein dan gure aurtengo leloa, bihotza, eta bihotzaren gaixotasunan inguruan, bueno, dirua bildu nahi dugu, hor aukera ezberdina daude, bakizu, bi aste barru, 12an egongo dela, telefonoak hartzen, horre izango da ITV maratoiaren eguna, baina oraindik hasita ja, hor azpian dauzkazue, telefono zenbaki bat, hor kontu korrontea telefono seinalko duzue, eta gero beste bada Bizum bidez. Bizuma ja, eta gehienok badaukazue Bizuma, lehen garai batean Bizuma nik oraindik ez daukat, nire alabak bere amamari Bizumez eskatzen dio paga ja gaur egun. Benetan? Broma izango da. Ez da broma. Nahi du esan, alabalen aste bukaera etortzen zen amamari bizitan. Oin ja, ikusi du, distantzira ere onura berdina jaso aldituela. Bai? Paga jasotzi alegia, eta orduan Bizumez eskatzen dut. Ez. Amama pesarka eta behar da, ez da etortzen lehen beste, baina, bueno, Bizuma badaukate biek, eta Bizuma niri eskatzen dit. Eta nik egiten dizkiot Bizumak amaman partez. Baina, bueno, hola, tokatzen da. Hola tokatzen da. Hementxe, orea. Bai. Era orea, bueno, etxian robota ukitzen badozue, eskusitxia baino askoz be errexagoa da. Ala eta be, horia landu inbida, Guk hemen minutu bat auki dugu. Utsi lantzen, utziko dugu eta esengo dugu lan. Baina gur, enbeste esata berregan atara berdan, Etxetik ekarri bat prestatuta ja. Ez dakit, bale. Hor da utrukua? Ordan ja, hartzidura eginda, dana. Karo. Ze tramposoak zareten telebistan. Hori bakizu jenteak esaten digula pila bat. Tramposoak ez etxeko lanak, ze bestela hemen ez gara egongo kontua da, hori daukalta. azalden behar da. Zerbait labean, ordu erdi dara manean, bizkotxo batek 50 minutu, eta horiek danak, bueno, presto izaten ditugu, saioa hasi baino lehen egiten ditugu, zegatik, ezin dugulako lantaldea hemen, oin bertan gaude, 2, 4, 6, 7 pertsona. Ezin ditugu hemen 7 pertsona euki itxoiten, bueno, horre 2 ordu hartzitzeko, eta 2 ordu lan egon goinen, bueno, nik kartetan ez dakit. Ez dakizu? Nik kartetan ez dakit. Nik dakit txintxoian ustean banekiela lehen, eta ez dakit, kartetan ez dauka pazientzia gaia. Bueno, orduan, baulakoetan, egiten duguna da, lehenago lanak aurreatu, eta hemen izango zuen, bueno, neurri berdinekin egindako orea, bueno, pixkat landuta, honek lanketak hilo behar du, eta gero, berdina... Horea, 2 ordutara, txon. Pila bat hasidan, ore badaukau. Hau, neurri berdina da, hori da, ondo landuta, eta 2 ordutan hartzitzen utzia, orduan. Hau, pila bat hasi da, eta esan dakoa. Ontxe, zabalduko dugu, eta horretarako irina dio. Hau, ez dugu gura, ezebe itxastia, ze bestela gero, donutzak hartzeko, frigitzeko, eta basaia egongo dio orduan. Bueno, irina botako dugu, lagungarri bezala, da, emango zau forma. Ontxe, honek moldiak eta horrek sortu dienak, horre die gehiago, bizkotxoak eiteko, donutz formarekin labea, baina donutzan orea guztiz desberdina da. Eta guk ore hau ezin dugu ontxe molde horreitan sartu. Orduan, forma ematen jako ustai desberdinekin. Gero formak, etxean, ez badukatzu olako hori bebai, olako gopor batekin, edo edalontzi batekin, eta botillan aguakin. Barruko zulo egiteko. Hor, historia bakizu nola da, donutzan zuloan historia? Ez. Hor zau, Hudson Gregory, marinea, honi, lehen donuntza zien, opil bat zan, osua, eta opilaren erdia, gordina ero, atera zitzaion ero. Eta orduan, kendu inzion atal, gordin hori erdikoa, eta berriro frigitu zuen. Eta gaur egungo donutza, esagutzen duen donutza hori asmatu zuen, ez kasualitatez, baizik, eta kendu inzielako, atal hori kendu inzion, eta hori geratu zitzaion.
Orduan, bueno, bere omenez badago baduka estatua bat, Marino honek, baina benetako opilo honen jatorria Herberetatik dator, eta bueno, gaina izena, emoten du, erdi euskaldura da, bilera, olikoek ero olioebolen. Olioebolen, ordan, oliotan, zazkenean, oliotan frigitzen die. Bai. Nik uste dut, hor seguru, hor inguruan, egongo zala, nik, historia pixkat gural, zan sukaldari bat. Ondarrukoa bere izatez. Ondarru, ero, ez dakite zior ondarru, ero zarautzeko esala. Bez, Donotzak euskalduna die? Bai, seguru. Eta, hor bukatu zuenan, oparretan zebilen handik, Amsterdametik, eta, bueno, eskaintza bat zegoen lanana, eta, bueno, olio bolenak asmatu zituen, bola batzu ziela, oliotan frigitutakoak. Eta, bueno, hortik izena bera jarri ziren, gero, itxasontzian eta, bueno, estatu batuetan bukatu zuten, eta han hasieran izena zuten dognut, hau da, intxaur krema o pasta erolako bat, orea, intxaur orea. Bai. Eta hasieran esan dagoa, opil osoak ziren, baina gero, bueno, Marine honek gero inzion zuloa, eta inbazion inzion, eta gaur egun, bueno, zeinek imaginatzen du donuz bat olan. Bueno, egon badauz, betegarrixak eta daukienak normalian olako izaten baina bombak, gure bombak azkenean, bueno, hau dira, frigitutako ore bat, eta bombak oso antzekoa da, aldatzen die neurriak eta espeziak eta botatzen zaizkina, baina bestela oso ore berdina da, frigituta, eta, bueno, gurean kremarekin beteak juten dira, eta hemen donutzak izango ziren azkenean, zuloarekin, da, kanpoko garrantzitsua da glaseatu hori, ez? Berez, holan ziren lehen? Hau uste madu hartzitzen, eta ero frigitu gure bombak izango genituen. Baina, bado enpresa bat saltzen dituela erdiko bola horiek, ez? Bai. Horrek, erdiko bola frigitxuko ditugu, ze badauz, hori, enpresa berdina, batzuk enpresa berdinak eta batzuk basoiaz gozotegitara, eta saltzeituzte bolako txikitsuak, bolan pixuan, granelian, eta orduan daukotzu donusa. Eta glaseatu garekin baita, doaz? Nik ikusi itxudanak, bai. Holan, bueno, glaseatu da baino, asko txurruak eta bezala, hau da, azukretatik pasa, eta holan glaseatu barik. Baina, bueno, danetatik ikusten die. Honek gero, bide daue, beste hartzidura bat, apurtxo bat gehiago, Garri altzatzen dira. Hori da. Orduan, hemen utziko ditugu, joango gara ikusten. Estatu batuetan, soldatuak zeudenak, zauritu dauak zeuden soldatuei, ematen zizkieten donutzak animoa altzatzeko, zein ez dio, kalterik inori ez ditzen gozo batek, eta, bueno, gero, gaur egun Euskal Herrian gehien ikusten da marka hori famatua dana paketean. Hoien 1962 urtean, izan zen enpresagile kataluniar bat, juntzan estatu batu edatara, ezagutu zuenan makina donutzak egiteko erabiltzen zen makina, ekarrin zuen makina... Marka hori Espainiarra da orduan. Peninsulan saltzen dien, guk Euskal Herrian ezagutzen ditugun donutzak ez baldin badie gozotegikoak, hau, paketen doazenak, marka Espainiar batetakoa dira, eta hori izan, 1962 urtean ekarri zuen, eta makina badago, hau, hombre, egia esan ez dut imaginatzen norbaidor zulotxoak egiten ikusita, bueno, ez da hitzen bat, hor zenbaki batzu daude, estatu batuetan da, uste dut, segunduro 8-10 donutzero jaten direla, gutxienez. Ez dastakeri bada. Nik uste dut, ez dago pelikula bat, estatu batu horra, non poliziak agertzen diren, donutzik ez dagoen. Horre zer, nahi eta nahi eskoa da, han, ez da, gaizkilea, lapurra, dena lakoa, zaintzen nahi zen bitartean, zaintza ondo egiteko, donutza jane omen behar dira, eta, bueno, kaja bat ikusten da gaina beti bat kotxean, lanean, eta bestea, etortzen, kafetxo batek, katxi formatuko kafe bat, litro erdikoa, eta kaja bat, non, ez da izen bat dauden,
kolore, forma nik ustetan berdina okatela. Eze koloretakoa. Esan binotzun, alde batetik ez dago kafe hutsa, motza hemen altzen duguna, eta gero donutzetan, nian izan zenian, beti topatzaitut donutzean espezializatuta dausen eta daude denda bereziak donutzen dago. Eta bakarrik donutzak saltzea ituztela, hau da, ez da hemengo gozotegi bat bezala, hori, zuko zauzuna, palmera, guriño pilak, napolitanak, croissantak, ez, han bakarri dauz donutzenak, baina hori zapore eta betegarri bebai desberdinenak. Orduan, nian egoten az, baina posposik tipikuenak edo, holan, marrazki bizirunetan eta oso ezagunak egin dien batzuk. Homer Simpsonek ez dago bat arrosa kolorekoa... Hori, zeien, arrosa kolorekoa eta holan gainetik koloretako txokolatinak edo siprizinak horrek, bat urdinale horrek ez, fideuak izango bazien bozak, koloretakoak. Eta orduan hori naukan nire, ez dakit, imaginarioan, holan da, hau nahi do probatzea, eta aurkitu zen nituenan? Aurkitu nituen, decepzioa izan zen. Zeba? Zaporea... Bai, zaporea oso artifiziala. Ez dakitzu, ikusi oso eban... Bai, zera, ez du sinisten. 0 kilometrokoa, karia izango da ekologikoan... Bueno, bezet. Baina, pentsatzen igual, marrubi zaporia edokiko dau. Ez da zaporea artifiziala, horrek saltza itxusten izoski urdinak bezala. Potxoki zaporekoa. Bai, holan zaporei barik, da azukre zaporia, bainilla edo sartuko tzie, baina ez da. Orduan nik naixadot glaseatu edo tradizionala, txurixa, edo txokolateana. Txokolate donutzak asko gustatzen. Eta txoin zigor. Hori gustatzen zaidana. Txokolateana, bakarra. Engotzu dut. Eta gero, nik aitortu biot, zuk esan dozun paketetako horrek donutzak. Ni behitu, honek oso goxuak egongo die, ziur nau. Gozotegikoa bai, oso goxuak egongo die. Baina niri gehien gustatzen jatena, die, donutzak paketekoak. Ez dakit nire, ahosa paia inja... Horrek intxalu muskatu zer da? Espezie zapore da? Zerbait badauzkat espezie bat? Bai, kardamomoa botatze otzie. Holan, baukala ikutu zit... Bueno, kardamomoan esentzia, kardamomoa erakuste otzie behitu. Hau da, kardamomoa. Bai, nik ustot kardamomoa izaten dela. Sigura, terako ez da zu platertxo bat, ze, utziko itxu bebai, honek, donutze zuluak eta horre bebai, ingo itxugu. Ingo eta azkena, eta ikusi dozue, ibilina zela donuzak eiken, eta gero, ertziekin bebai, berriz biltzen eta berriz... Bota ez, mesedez. Bota inoiz ez. Orduan, honek utziko ditugu, hartzitzen, altxatzen. Oso, ondo. Bitxardian joango gora, hau garbitzen. Bueno, bani, zen donutzak, eta hor saleak ongo zate, edo ez saleak. Baina, argi dagoena Euskal Herrian, Alberto salea da. Gure gozoak bere badauzkagu oso onak, eta batzuk, ez da, zerrenda bat ekarri dut, eta ea batean bat uste nahi zen. Hasiko gara, lehen bota dut bat, bi bota ditut, Karolinak. Bilbokoa, izena omen dator, gozo gila bate bere alabaren omenez ero jarri omen zila. Merengea asko gustatzen akolako. Ni behitu, Karolinak gustatzagat, baina enazen ez oso merengue salia be, netako hor dauz, baina... Ni Karolina gozotegi bat Euskal Herrian juten nahi zenean, 5. postuan egon gozan. Ostra, rankina daukatzu pentsauta. Ni lehenengoa beti... Palmera. Ni txokolate palmera sala izan da, eta guk gehiago esan gizu, parkatu Patri, Bilbon ranking bat geneukan, ze gozotegi, Bilbon, Bizkaian ranking bat eskalatzen juten ginenean, segun nora juten ginen, herri horretako palmerak eta esautzen genituen denetakoak, esnegainez beteaz, merengez beteak, txokolate bakarrik, koko da txokolatea erdi eta erdi, koko dunak, lehenengoa palmera. Nezako palmera. Zuretako palmera. Ez dakit Euskalduna dan, baina Euskal Herriko gozotegi guztietan Bizkaian mintzat bat zegoen, eta nik gertatu zitzen, etorri zitzen Gipuzkoara, palmerak ni etorri zitzenean denetan ez zeuden, eta zer esanik ez, guriño pila gutxia. Bai, gisa da Bizkaian badauela, holan, palmeretan saletasuna. Hemen txebetxu, ingo glaseatua. Ni txokolate palmerak asko gustatzen gat. Karolina pasatzen diena da oso ikusgarrixa diela, orduan, politxa diela, eta bada holan, ez dakit, Bilboko hiriko ikono bezala, ez? Patri, hau pastela hau ingen duna, ez da izu, erabiltzen dena hau Paulova, pelikuletan, aurpegira botatzeko lan, pla. Karolina berdina izango zen. Guk daukagun neurri txikian, baina balioko liguke, norbait olan, paiasoekin jolasten nibeliko zen, hartuta, plaf, eta dana holan,
mutur guztia holan itxaskor geratzekoa eta... Bueno, hemen txosigor, bakitu sega bizen itxen? Glasa azukrea, kakao hautza, hori izan glaseatu bat, txokolate dut. Edo da, kakao edaria. Ze kakao edaria esaten da, azukria gehi txokolate hautza. Bai, gutxora, Nahazitxa, ez? Orduan, bueno, kakao edaria, eta ontxe, naiz eta hemen, pentsau pila badaukagula, ez da bain beste, Kakao edaria etxean hola niten dut, kakao hautza eta panela azukrea erabiltzen dut, ez dut azukrea hautza erabiltzen, baina gure etxeko kakao edaria hori da. Eta neurria zein da, esnea hartzen dut, egiten dut, probatzen dut, azukre gehiago behar du, ez, beti lehenengo gutxitik eta ero gehitzen dio gehiago, eta irauten duen denbora. Eskatzen dutzuna, ez? Beti esaten duena. Eskatzen dutena, hori da. Hori da, joango gara, bueno, esnea apurtxo bat nahazten horako glaseatu bat izan arte, eta listo. Horrela ez dut ikusi inoiz glaseatu bitu. Gaur zerbait ikasiko du. Bueno, beste bat, opilak, hor bidazo aldean, apiriaren 25ean ematen direla, hau azkenean bakizu bizkotxoa da, gero arrautzakin, hau aita bitxiak eta ematen diete beraien seme bitxiei, gurin opila, bakizu, azkenean opil suitzarra ero olako bat gurin kremarekin betea, honen oinarria, Karolinana zein da, arroz opila, arroz garai batean arroz irinakin egiten zala, ero arroz esne bat egin da oinarri moduan erabiltzen zala, eta gero, egiten dela gaur egun hiri normalarekin egin aldugu, euskal pastela, Lapurdiko postre tipikoa, horri parraldera joaten garenean nahi eta nahi ez eskatu behar duguna, gaztatarta, hau egindakoa, labean egindakoa ere, hau Japonian egon zaren hontan, han bakizu, euskal pastela deitzen diote, baina gazta tarta da, benetan. Berriz deitzeutzea euskal gazta pastela, Osea, errespetatzen dago, Ez dakite ezagutuko dauen... Euskal pastela ez dut ezagutuko, seguruen. Gero, otzaia bian zer dago, San Blas pasta, San Blas opila ero izaten ditugu, alez artista dela horiek egiten. Hau Donostin asmatu zen hau egin, zean zen, 1915 urtean, pantxineta, gozo osua, ostorea, gozogile krema eta almendrak, ikusgarria, erreza, baina gozua, Tolosako teiak eta zigarrotxoak, goxua, mamia, intxaur saltza, konpota, orduan, Euskal Herrian badauzkago, zuek beste hon bat holan goratzen bazaite, txorienea bildu egite.eus, leze bombak jarri izkiu gure bombak, egia da betikoak, horrek ere, ezin die falta. Kristinak gustatzen jat. Zeintzu die Kristinak? Edo nire txian behintzat Kristina ditu die, ze bombak, baina esne gainekin. Osa, bomba zan. Izen ezberdina, bomba da kremarekin. Kremakin, bai, gozogile kremakin, eta besteak Kristinak. Ez dakit nire eman gauzia dan, berak txikitan holan igual gozoden da baten edo erosiko zitxula, baina nire txian beti, esne gainekin, Kristinak. Bueno, hemen txebitxu glaseatuak, beste distira badauka, beste gorputz bat, eta hau, inoguna da hori, esnia bota, eta gero gorputza joen emoten urakin. Beraz, glaseatu bat, listo. Hori da txokolate duna, eta bestea tradizionala egingo zu, azukrea eta azukrea dutza. Urarekin bakarrik gozu, zuringoarekin, limoi zukoarekin? Urakin. Urarekin, azukrea eta ura. Hori da, oinarrizkoa, esan dezagun, gero txokolate duna, badago, ina aldala urtutako txokolatea esne gaina eta gurinarekin ere bai, gero nahi badugu gogortzea, orduan ja gogortzea nahi izan ezkero, txokolatea, kakaoa beharren, izan beharko luke txokolatea, ero kakaoa hemen, baina gurina beharko luke zerbait, gero gainean geratzen dena sartzen dituzten donutz hauek txokolate dunak, oie gogorra dute gaineko, orduan gogortzeko, behar du izatea txokolatea, hau da gurinen badaukana, ez kakao hautza bakarrik, eta gero, gurina botata, orduan, ostutzen danean gogortu ingo zan, gero errege glaseatua, badaukagu, hau da azukrea, arrautza zuringoa, limoizukua eta ura, pixkat, pila daude koloretakoak, formetakoak, eta hemen, bakizu esaltzen dituztela baita, honi normalari botatzen badio bolako koloratzaile, gozogintzako koloratzaileak, hartuko luke gune dugun kolorea. Hori da. Eta, hemen txe. Eta orduan, hasiko gara, bitxu,
hartzitzen utziko, ze ordu erdi pasatzen danean, apurtxo bat altu hau bai egongo dira, Vale. aixe gehiago hartuko dabe, eta hobeto frigituko dira. Etorriko gara bueltan, sartagina 160 graduan daukagula, baukat hementxe termometrua prest, eta orduan batzuk frigituta igual izango ditugu, beste batzuk frigitzen buelta emoten, eta ikusiko zuez lanan prozesua. 163, 164, bitxu daunzak, zelan hasi dien. Hementxe, labeko papera erabilitza horan da, lauki bat jartzen bozue bakoitzan gainean, da hor hartzitzen utzi, ontxe errexaba izango zen mugitzeko. 160. Listo. Hala ba. Eta zein duzu? Temperatura mantendu? Bai, hori da. Oso Orduan. ondo. Goiaz, aiene. Frigitzen. Frigitzen, hoi da. Honek borobil forma hartzen jako bidean. Horrek, etxekoak dira, artizau donuzak Hori da. dira, horre, ikusten da. Olako ez dituzue, estatu Ditu hau, batuetara hogetatik. juten mazarete, olakorik ez duzu aurkituko, hemengoa bezala. Lehen glaseatuen inguruan egon gara hitz egiten, badaude gaur egun, badakizue gero eta gauza arraro hauak, eta txokolateetan da baita, piperminak eta gero eta ohikoagoa da, eta guk Bruselan izan ginen txiloe grabatzen, lehenengo denboraldiko programa, hango gozogile ospetsuenak, gaina urteko bonboi oberenaren saria irabazi zuenak, zeukan bat espeletako piperrarekin indakoa. Beitu. Eta Txokolatea? Txokolate bonboi bat, espeletako piperrakin, nahin jartzen zuen, espeletako piperrarekin indako bonboiak, oso goxoak. Irabazi zuena oliba-olibarekin indakoa zen. Eta kontua da, urten horrela bada, espeletako piperrarekin egiten den dana, garestiago izango da, ze gusta euneko 30 berroi gutxiago izan da. Piperrai, espeletako izan da, piperrai orokorrean beroa gustatzen zaio, eta urtengo gure uda izan da, oso berua ez da izan. Ezea izan da, euri asko izan dugu, eta piperra behar duena da, beroa, noizean behin ur pixkat, euria egitea behar du. Baina urtengoa izan da oso txarra, eguraldi aldetik, eta nabaritu da pila bat. Orduan, piperrak gutxi jaso dituzte, eta horrek badakizu esan nahi duen. Garestixo jango erosiko duela urtean espeletako piperra, eta hori bakarrik, txakolina ere, nik enuen sekul entzun da, baina deitzen diote, nola deitzen zioten, lehioko usta bilketa. Lehioko usta bilketa. Lehioko usta bilketa zer da? Lehiora gerturatu, ikusi euria egiten duen, eta euririk espadu egiten, jakin, jaso alko duzula matza. Eta bestela, ezin, ze euria bada ezin da matza batu, jaso, eta aurten ibili dira, horri inoiz baino beranduago, txakolingileak biltzen matza, txakolina egiteko, eta horrek ere pila nabaritu da. Aurten egia esan, baratzean, aurtengo uda nahiko desastre izan dela, esan dezakegu, orokorrean, ez bakarrik piperretan, baizik eta babarrunetan, Gernikan babarrunak egon ziren, €1 kiloa, astakeri badala, nire bizte zait, astakeri badala, gero, badakigu, espeletako piperrak garesti, tomateak desastre, urte txarra izan dela, eta gero batzuk esango dute, aldaketa klimatikorik ez daukula. Nire guztu, zerbait badagoela. Baina, zigor, naiz eta batek hori esan, egunerokotasunak adierazten dugu. Lehioko azterketa, ez? Lehiora hurbildu eta zelan ez diolako gauzak gertatuko, gertatzen die. Eta hori ikusten da. Gainera jendeak esan da, desastre naturalak betidanik pasadie, baina ontxe... Abiadura honetan ez. Abiadura honetan ez. Ontxe da gauzia da... Lehorteak, izosteak eta beste urte lehen egote ziren, baina ez hain askar, baina gaur egun doan abiaduran, eta, legunen batek esaten zuen, mundua bukatu ingo da. Ez. Gizateria bukatuko da, munduak hor jarraituko du, beste milioika urte batzuetan, gizateria bukatuko da, mundua baino lehena. Hori da. Ebentxe behitxu dondutzek, zelako itxura dukien, atara jakuelan apurtxo bat desastre, baina trukua zein jan, ikasi doia. Holan sartu, eta... Oliotan bustita. Buelta emon. Oliotan bustita baita, bestela, hau guzti eskero. Baina buelta emon, eta holan, segitxuan mantentzen die, behitxu, zelako politx. Honek, barrutik, egin egongo die, ikusten duzu zelako horia,
ontxe apurtxo bat erretzen nau, baina honek utziko ditugu osten, aukiko ditugu danak frigituta, eta bueltan etorriko gara glaseatuak gainetik jartzen. Ze kolore polita. Bai, horre kolorea. Lehen donutzak paketekoak olako ezien, ontxe olako ede. Tamaioa txikitin dabe? Tamaioa txikitin dabe. Hori da, jente ezaiola hainbeste gustatzen, Patri? Bai, zera, hori izango da. Nik enekin, hori. Glaseatu da. Eta inor ez da kexatu? Hombre, kexatu die, baina erosten jarraitzen badaue, Eta prezio berdinean, alegia? Osa, nire desan bai, hori askotan pasatzen da ontxe. Osa, prezisua mantentzen daue, baina tamaina txetxi. Neurria gutxeo, ez? Hori esan baita patatakin ero ez da izerekin. Produktu askokin izaten da. Bai, lehen igual, tomatiakin, tomate frigitua, lehen 200 mililitro, ontxe 200, da prezio berdinean. Betxuean, lako, zerako distira irabazi dauen da, azukria. Bai. Txe batzuk, goiez, txokolatianak. Hemen lantaldea onda, donutza jaten horre zer gabe, eta zaten, zerbait falta zaio, zerbait. Azukria, hote. Oain dator. Hor bada, abesti bat nola zan kubantar batena. Azukar! Zelia gurutzen. Badakizu dela munduan, elikadura munduan, nola da, laguntza gehien jasotzen dituen industria? Txokolatea? Ez, azukreana. Azukrearen industria da mundu mailan laguntza gehien jasotzen dituen hori industria. Ikusgarria da, osea, eta beldurgarria, eta bueno, ikustea besterik ez zenbat eta zenbat osagaik daukaten azukrea eta zenbat azukrea. Bai, hemen txe, azukria behin, igual birritxan bebai aldau guzti. Geixa batzeko zigo. Zelia! Azukar esan dozunez, Bai, bota lasai. Nik kasu. Bai. Ni, esan dizu lehen txokolate deunen salean nintzela? Bai. Hombre, txokolatia birritan bustitzea ez da, Ingo txugu batzuk dekorazioekin eta beste bi ez da gabe. Orduan, hementxe prest, honek erakutziko ditut, eskura euskadala, gure donutzak. Orduan, zein moztuko dugu, txokolatekoa? Nik aukera nahi hau dut, ustean badiazu. Hala ba. Astelena da nontan. Hale, txin. Ia iritzi saldatzen dozuna. Oso nada, baina ni Patri oso palmera saldea naiz. Ni enaz oso profiterol salia, baina bintxe jartzen ustazu batzu da. Bueno. Jangot. Astelena, ala nola eramateko. Zeingo dugu. Oin kontuz, oin San Fermina beste du ere. Entzunarren San Fermin. Batozela! Eta gaurko bigarren gozo errezeta, izango dira urre pastel kremarekin betetako profiterolak. Gozogile krema, pastel krema indakarri dut, eta gero ur pralinea egituko digu, eta esne gain arrotu pixka bat. Orduan, hori gozogile krema hainbat aldi gizin dudunez, ez dute egingo gaur. Erakutziko dizu, profiterolak egiten, eta horrela izango da. Esnea, gurina, azukrea eta gatza lapiko batean jarri, eta irakiten hasten denean gurina golpean bota. Ondo nahasi, paretetatik askatu arte, eta orduan sua itzali eta jarraitu pixkat mugitzen ostu arte. Arrautzak banaka gehitu, eta laura gehitu dizkigunean, mauka batean sartu, profiterol itxura eman, eta laberatu 180 gradutara ordu erdiz. Bestaldetik, pastel krema, ur pralinea eta esne gaina gehitu, eta honekin beteko ditugu gure profiterolak, goxo, eta glas azukrarekin estali. Orduan, profiterolan orea, ero esaten dena da, egiten baituzue honek kurspetak, buñueloak, ore berdina da, bakarrik bestea izango zala, donutzak egin ditugula, gaur ingon ore honekin frigitu egiten ditugu, eta labea erabili dugula, gaur profiterolak egin ditugu. Profiterola, ore berdina da, baina hori, profiterola labean egin doaz, eta kurspetak frigituta. Eta itxeko modua, bia berdinak. Gurina, hemen, esnea, batzuk esnea eta ura, erdia, erdi eta erdi, baina, nahi duzuena, ura bakarrik ez.
gatz pixka bat, azukre pixka bat, azukre oso gutxi, eramaten du, eta honi, egurra emango dio, eta irakiten hastean, golpean bota behar zaio, baitutako irina, eta ero ondo nazi, tekusiko zuen nola askatuko den goiaratik eta paritetatik. Eta ero, arrautza botatzen jungo gara. Oso, no? Hoi da. Egurra. Ba, profiterol izena, ez dakizue, baina niri, medikamentu batera holango gora erazten dozta. Niri donutzak. Tripako mina daukat eta profiterol bat hartukot. Buruko mina daukat, profiterol bat hartukot. Ez? Izena bintzat? Horakoa da, baina ez, da horako gozo frantzes txikitxo bat. Ze aurpegi da hori? Krema ez negain edo txokolateaz bete, eta gaurkoan, zigorrek ur kremakin beteko dauna. Ea. Baina, izango, egia esan, padre, izango basan jendea, bueno, ja berez nahiko errastasunak eguten da jendea farmazira, ez, utziko du gozo gintza. Hori da. Hau izan daike ba, hori, profiterol bat hartukot. Bai, hoxe, aitzakia beti, buruko minakin, zabelak naztu eta beti ibiliko binen, da. Ni ontsa, bizitzako detaiak emanez, hilerko egin dago. Eta lehenko gunean, bidalinotzan senarrai, bidixo bat, mutil batena, asko gustau jatena, eta zan olako Instagrameko bidixo bat, zer egin zure emazteari edo neskari, hileko atorten jako nian. Eta berak esaten da, gozo den da batera joan, hori donutzak erosi, edo palmerak edo gozo bat erosi, gero olako lora batzu bebai, lora sorta bat, gero etxera altzen danean, txeko zapatiak, ez dakize, mantatxo bat. Eta bakarrik orduan, hori esan izan berko egunero? Zuk hori, egunero itxetza zuen maztiai? Bueno, egunero ez, baina astero egunen batzuk, bai. Baina eskertzen da, banik hori, igual itzakia jarrikot. Hileko etorri jata, ez da, baina ja, hilabete horretan 3 doiaz, Patrik. Hala ere, horrekin esatea, gustua denetan estila berdina, eta nire etxean horrek ez duela funtzionatzen, nire etxean, Xerrian batzuk betetako. Bai, holako gazi aldera botatzen du gehiago bikoteak, eta holako gauzak eskatuko lehitxuzke gehiago, eta eskatzen dizkit, gatza eskatzen dit. Hilerakoak indagoenean, da, egia da. Bueno, hemen, irakiten, golpean, irin guztia, eta orain? Hau da, txus pasta bat, ez? Bai, pasta xu. Xu. Ba, bueno, profiterolak medikamentu izenakin nik ez dakit, erlazio hori egiten dut, baina alabtabe, badauz munduan zier profiterolan olako lenguzu urrunak beste izen batekin. Adibidez, Australian dauz windbeutekak. Windbeute. Uruguayen eta Argentinan profiterol arruntaz gain dauz beste batzuk bomba bezala ezagutzen dielak, eta ez die gure bomba bezala. Gure bombak izango ziren handixabak, frigituta, beteak bai, baina eurendako bombak diolako txikitsu, askoz be txikitsu hauak. Profiterolak edo izango ziren bezala edo kruspetak. Berez, profiterolakin bai, zein leike? Croquembouche tarta, hau da, profiterolak hartu, azukria egin da karameluekin bete, eta olako tarta ikusgarri bat eitxeko, bada baukeria. Hori jena karamelu bat imarra da itxatzi mardia. Hori da. Hori, edo Saint Honore. Saint Honore hori ez da zuzen? Ai, hori ez. Saint Honore da berdina, baina eman barriako otzara baten itxura, hau da, behian oinarri bat, eta gero pegatuta doaz karamelua hartu eta itxatzi, eta gero otzara pertsikotan jutekoa, horren izura. Eta gero betegarrixa? Betegarria, ez, kremakin beteak dira. Ai, agulot esan, otzaran barruan zeu ze dago, ze? Batzu jartzen diote, baina berez itxura, gero, ez da, gaina, Saint Honore uste dute Horaziok intzula hemen. Nik Croquembouchea gero ezagutu nuen, baina hosteleritzan erakusten dutena da Saint Honorea da klasikoa. Patri, hemen ikusuzu, ja paretetatik askatu iten dela, orduan imar da zua itzali, zutatik kendu imar dugu, ja, Oin, komenira, pixkat, ostutzia, zerrautza botatzen maizkio bestela, egin ingo zien, ez ditu kozinatzea nahi, eta hemen bi aukera, ero eskuz, nik ingo duan moduan, edo bestela, lehen erabili duzun robotean, baina palarekin, hau da, raketa bat ematen duen horrekin, jarri, eta arrautza garrantzitsua banaka. Hartu, bat botako diogu, eta hau, nazten hasi, eta behin dana zurgatu duenean, urrengoa. Eta normalean, errezeta guztiak ikusten dituzuena profiterolanak jarriko izue lau o bost arrautza, 3 ero lau, ez da agertzen lau arrautza, exactu, baizik eta tamainoen arabera eta zenbat hartzen duen orearen arabera gutxiago ero gehiago beharko dituzu. Eta hau nola egiten den? Begira. Gero ikusiko zuen nola geratuko den, oraindik hartu eta pop, pegote bada,
plop, baina gero ikusiko zuen nola krematxu geratuko dan, eta nik kalkulatzen dut hemen 4-5 arrautza jarri dizue, baina nik etxean froga egin daukat eta errezeta honetan 4, eta pilo bat ateratzen dira, Naiz eta 250 gramo esne bakarrik erabilitu. Zigor, abenduak 2, 10 egunetan berriz elkar ikusiko dugu. Dano batera, EITB pizten dozunean, EITB maratoia ikusiko zue, eta zer da maratoia, ekimen bat EITB daukala, dirua biltzeko, helburu batengatik. Aurtengo helburua da, bihotzen gaitzen ikerketa eta kardiopatiak pairatzea itxusten pertsonentzako diru bilketa. Orduan zuek nahi baduzue ekarpenen bat egin, hemen txuste dutzu dugu, telefonoa, bizun zenbakia, zuen ekarpena itxeko. Bestela, 12an bertan bebai, hori izango gara, telebistan, zuen deiak jasotzen, eta garantzitsua da, beti esaten dugu, naiz eta euro bat izan, naiz eta 3, naiz eta 5, 10 aldo zuena, euro bakoitzak kontatzen dau, eta pia bada. Bateri badagizu, eta hemendik bihotz bat denei, 3 aldiz, EITB maratoia, 1.000.000 eurotatik pasada. 3 aldiz, lehena urtea izan zen, minbiziaren kontrako diru bilketa, eta beste birritan gehiago lortu da 1.000.000 batetik pasatzea. Orduan, hor bestaldean jentea ematen duena badaukago, eta hola nahi zaituztu. Honek, 3. eta oraindik 4. eskatzen dit, eta nik uste dut honekin ikusiko zuen nola pixkat eroriko dan, eta hori izango da, puntua, gure txus orea listo egoteko. Xu. Mauka hemen daukat, eta hemen hau da, ez dakizu, etxean badaukazue gure semilla ez dakitzer ez dakildi gotekoa, lasai karrinekin sartuko zinean hori da, bai sartu mi hor energia da gastatzen umeak behar dute, muitzea jolastu, korrikain pantaila baten aurrian badaude, gero energia hori ezpadute gastatzen. Pantaila aurrian egoten badira, txorien ikusten, errezetak ikasten gero euren gurasoi eiteko. Edo amama eta itaitai. Pantaila mota horiek ez dira bitu. Ja, erortzen zaigu, eta mauka batean sartuko dugu, eta gure profiterolak edo eitzen jungo gara. Hemen daukat, azpian, horako labeko erretilu bat, paperarekin, zilpatarekin, eta bertan jarri. Silikonakin. Hori da. Oso, da. Orduan. Eta gogoratu, labea beti erabili behar badugu, lehenagotik, piztuta. Hemen badago, bat zan, nola zan, nik egiten duana da, 25 minutu ordu erdi, segun, eta hori tamainaren arabera, 180 gradu. Ni neukan lehen rezeta bat, zala, naiz goratzen ondo, 230 gradutara labea piztu. Honek asko gehiago bestia hasiko orduan berdin da aldamenean jartzia. 230 labea piztu, eta gero sartu hauek, itzaldu labea, eta utzi labean ordu erdiz. Eta gero azkenengo momentuan, ez da izan bat, 5 minutuko beste golpe bat ematez itzaion ero. Naiz gogoratzen. Kontua da, nik hauek horrela beteko ditut, eta labera jongo dire, beste zer gabe, ordu erdiz, 180 gradutara. Aterako ditugu, eta gero izango ditut, hemen nahaztuta ur krema, gozo bile krema ero, eta esnegain erdi arratua azukerre gabe. Ales, abisua da zutzako. Zerako politxako lan lore forman. Hala lastana, zabalda hua. Txon, azukera falta zaio, herri, Patri? Oindik ez daude, benetan... Balda apurtu binauen. Baina soso geratzen di apur bat. Zatizut, ez da hola gozo aldetik... Soso ez, baina gozo aldetik neko... Suabe daudela, Hemen daukatur krema, hau da, pralinea, dala urrak, karamelatu iten die, gero hartu, eta pirrindu iten da, hori balortu arte, hori etxan eitea badaukazu, eta zer gehiago, eta gozo gile krema, naztu ditu dala, gehi esne gaina, erdi arrotua, eta inungo azukerrerik garbe. Eta hemen, txokolatea gainetik botaldi dugu. Ze hona. Eta esan dago, lehen,
Zainto, nore eta iteko imar da karamelu bat iten da, eta karamelu hortan busti, eta ero jun itxasten bata bestearekin, eta egatzen di itxatzita. Eta ero gure gerri bueltan bera itxatzita geratzen die, eta... Bueno, baina, osasuntxu jan eskero, kalterik ez. Bideli hemen dauzkazu, gure profiterolak ur pastel kremaz beteak. A ber, zein da beteena. Pixua daukate, holan ikusita aizetzuak ziren lehen. Baina, oin... Bueno. Jo, betegarria da ikusgarria. Oso. Astelenak gozo juten dira, donutzak oso gozo, profiterolak oso, eta zuek horri ikustea ere oso gozoa, eta hori bai, bihar. Bihar naiz eta gazi etorri gurekin mesedez. Porru bizkotxoa bihar, Patri. Ze ondo! Agur.